Hau bizi izaten botut? Hau bizi? Hau bizi? Hau bizi. Hau bizi? Bai. Hau bizi? Momentuan bizi. Hau bizi? Hau bizi. Hau bizi? Hau bizi. Hau bizi? Idea ipesta. Ez? Belarri prest? Bai, prebautan hau, belarri zentzuteko. Belarria prest. Entzuteko, gai banaiz, eta erantzuteko be bai. Belarri prest dakotela entzuteko gauzak, ez? Belarri prest, belarri harri eukitia. Hau bizi? Belarri prest. Euskaraldia. Bai, entzun da gotze? Ni bai. Nik ez. Bai, entzun da zehose, baina... Ja, ez da gino informauta. Ez informauta. Bueno, erronka bada, azaroan 23tik abenduan 3 11 egun euskaraz. Txapa batzuk egongo dira, batzuk izango dira hau bizi, beste batzuk belarri prest. Apunta gubila dira herritarrak. Batzuk hau bizi moduan, beste batzuk belarri prest. Hau bizi hartzen da konpromisua, euskaldunakin euskaz itxeko, edo ezauketan ez daunakin lehenengo berbia euskaz itxeko. Eta belarri preste berriz, igual ez daki euskaraz berba egiten, baina badaki ulerketan dau, eta labien esaten da, eidazu euskaraz, nik ulerketa batzut, igual erdeaz erantzen gotu. Nahiko iniziatiba politia, oinati mailan eta herri mailan, Euskal Herri mailan, eta nahiko ni horren aldekua bultzatzaile. Nik uste lehenengo danok erderara joten dula. Kanpoko persona danean edo, ezta? Bai. Inkonsienteki o konsienteki azkenian danok egiten dula olako zehose, pegatu horrek barkatu, baina albadia ebitu guetxe inbidia. Pasatzen zatzu igual, azu zailtasunen batekin egon eta orduan frentekuak euskalduna hizkuntza aldatu eta erdera pasau, zure ale inori apurrak kontan hartu barik, eta holako gauza pasatzen dira? Neri erdera zitzen dozte betik. Lanian betik erdera zitzen doztain. Zeatik. Eta nik euskeraz badakita, bai astu itzen xat. Eta pentsa iten dut bakarrik erdera zitzen dozula. Eta kalian badakit euskeraz, bai ez nek isen. Neri euskerazi, ni betik esaten xategi. Oso ondo pentsa Horako pekatu batzuk, ezta? Euskaldunen artean da. Azkenean erdera gaixo joten du euskararia baina ondo pentsa lehenengo euskeria jotia. Bastante suerteakuz, nik uste dut oinati bastante herri euskalduna ala, baina artean be bai nahiko joera kubat ez bebo esaerak eta gaztelania ziteko ero, eta bai nik uste dut ekimen politia ala. Pekatua izaten dira, bate bigotia baldin baduka, ari erderduna ala. Baina ez. Lehen da biziko pausua euskeria esan beda. Txapa horre ina zepentzilatu, azkenean fango apurat identifikauta. Batzutan ez da jakiten, horre jakingo hau ez da joango, eta belarri prest bat aurrean baldin magotzu, bakizu adabilera eskaketan, ez da, euskara zitea berai, zepentzilatu hori txapa horren ideia. Nik uste dut hola, bazuk ez osuna lehen, pertsona beltzaren batero ikusi ezkero, ero kanpotara pentsa isakuna, eta belarri prest txapa batekin ikusi ezkero, geube euskera zengo xo berroa eta aurrera pausoa azkenian eki iten gabitzara zua.